saiatu berra reunión, baina, bueno, gola, aipatzen zenuen, gola esun amores, eta gola, pues, iru punto eman dizkio Athletic beri. Arratza leone, guardion, ez da egin nola esan, baina guztu, gola korrean partidu un bat egin gula, oso nahi zazateatik. Oso nahi zateko, hartako arearen inguruan zerbait gehiago nola ez da. Guztu, partidu oso bat egin gula, lehenengo zatean berriro ere, nik uste dut aurkaria baino gehiago ginela. Berriro ere lortu dugu aurkariak zelaiaren norantzan gure porterinantz bat abakarri jokoa areoarekin esango dugu. Gutxirekin, lehenengo zati ona kombinatzen, hiru lau aukera, gehiago egiteko aukerak, eta nik uste dut lehenengo zati oso nien dugu. Gero berriro ere bigarren zatiaren hasieran berriro ere kostatu zerbait, zerbait berriro ere errepikatzen dena berriro ere aurkariak aurrenekoan gola egiten dizu eta berriro errepikatzen da ba enboteiatu ditu baina du sartzen dela bueno esperientzia ez dut esango asko dudanik baina esperientzia badut egoera hauetatik pasatu naiz badakit zer den aurkariak bost partidutan bota duen aurrena barrura batea, badakit zuk bota duzun zei osazpeitan barrura bat, eskotea hau fugalaren fazeta dut, da. Badakit, baino zer egin gurut, zorion du taldea, ezken nik uste dut fugala osatzen duten aspektu gehienetan izango dela gehiago. Baina ez dugu ematen momentu honetan horrek partidak irabazten, ez da, orduan, bagoen. Hori da, nik uste dut partidaren balorazia. Partidaren balorazia kenduta, zoriondu behar du Athletic lehendabizi. Ba, bueno, garaipena lortu duelako, eta, bueno, nik uste dut merezitako zailkapena lortu duelako lehenengo iruren artean. Eta Athletic zoriontzez aparte, bat ez zere zoriondu nahi dut. Real Unionek daukan altxorra hor barruan. Jokalari haude asko dira, asko ematen ari dira, eta gaur ziurtatzen dut, asko emango dute oraindik. Hori esan diezu partidu amaieran korroan bildu zunean eta hori esan diezu? Bai, mezua gandu esan, lortuko dugu.